Katja Urtsintxa eta bere lagunen istorio bat kontatuko dizuet. Urtebetetzea deitzen dena. Idazlea Miren Agur Meabe. Ilustrazioak Lotura Films. Goazen astera. Basoa zuritu eginda bart. Katjak mia atera du elur maluta bat harrapatzeko. Goxoa, esan du bere artean. Isil-isilik basoa, errekanura badoa. Txanua eta eskularrua jantzi eta kanpora jolastera, erabaki du. Baina irteteko dagoela, atean kaskas jo dute. Postariak gutun mordoa dauka banatzeko. Eta orain banoa, lanpetuta nago eta. Ondo joan, dio Katjak. Lasai, badakit bidea. Erantzun dio postariak. Katjak jakingura zireki du gutun azala. Kaixo, Katja, gaur arratsaldean ospatuko dut nire urtebetetze festa. Pasatoz txokolatea eta txurroa jatera? Zure zain, Bertol. Joango ez naiz ba? Postu da Katja. Baina zer opari eramango diot. Orduan, sare zizareak esan dio belarrira. Bufanda bat opari ona liteke? Bai horixe! Dira batean, artila eta galtzorratzak hartu eta bufanda luze pel goxoa egin du Katjak. Arratsaldean, txip-pitapa hasi da elurretan eta Patzikuren etxe ondotik pasatu da. Pasatoz, Patziku, hartzaren festara noa? Zuretzat ere bada txokolatea? Trekuak baietz. Haizea fiuka dabil, baina Katja lasai dago. Badakit bidea? Katja eta Patziku txip-pitapa doaz elurretan eta Ariela basurdearen etxe ondotik pasatu dira. Pasatoz, Ariela, hartzaren festara goaz? Zuretzat ere bada txokolatea? Basurdeak baietz. Haizea fiu eta fiuka dabil, baina Katja lasai dago. Badakit bidea? Katja, Patziku eta Ariela txip-pitapa doaz elurretan eta Azeriaren etxe ondotik pasatu dira. Pasatoz, Gaxuxa, hartzaren festara goaz? Zuretzat ere bada txokolatea? Azeriak baietz. Haizea fiuka dabil, baina Katja lasai dago. Badakit bidea. Katja, Patziku, Ariela eta Gaxuxa txipitapa doaz elurretan eta txantxangorriaren etxe ondotik pasatu dira. Pasatoz, Mozart, hartzaren festara goaz? Zuretzat ere bada txokolatea? Eta txantxangorriak, ez. Zergatik ba? Galdetu diote guztiek harri eta ma. Ekaitza gainean dugulako? Erantzun die berak. Gutxi falta da baina, eta Katja badaki bidea? Ez alzaizu asora txokolatea. Tira ba, esan du azkenean. Eta halaxe, Katja, Patziku, Ariela, Gaxuxa eta Mozart txip-pitapa doaz elurretan. Baina bat-batean, zerua ilundu eginda, eta haizea zoratu. Eguna ia gaua bihurtu, fiu! Ekaitza! Ikara batean daudetenak. Orduan, sare zizareak zerbait xuxurlatu dio Katjari, eta Katjak Bertolen opari atera du. Esan die besteei, heldu soka honi eta jarraitu niri! Estropezu eta tupuz bizutxetan, argitxo bat diztiz arkaitzetan. Bertol da, kriseilua piztuta. Azkenean, Katja, txurroak osten ari dira. Begira, Bertol, lagunekin etorri naiz. Dero gustatzen zaigu txokolatea. Eta nire oparia? Galdetu du Bertolek. Oio egin dute denek batera. Bufanda orain ez da, bufanda luze pel goxoa.
Baina egingo dizut beste bat, esan dio Kaiak. Eta txokolate eta txurroa jan dituzte tripa ase geratu arte. Amaiera.